Basakina eta trebentzia handia dela. Baina benetan gorriak ikusten ari baitun. Baina ez zenuen horren gana joan behar. Hogei urte berandu ator. Ez da lekua, guazen aurrera. Barrua behar da, guatxera. Ez digun ez arzo. Lekua da. Respetu pixka bat. Lasai, Amalia, Manua. Ahaztu egin zain, Igorregaz maite minduta engoela. Ahaztu dezagun dena. Ahaztu dena dagoeneko.